Bizkaiko enpresarien elkarteko presidentea daukagu, CBK-ko presidentea beraz, Iñaki Garcinuño jauna, egunon, ongi etorri Euskal Telebistara beste behin ere. Madrili buruz ari gara hizketa, Madrilen gauza asko erabakitzen delako, eta nolabait ere enpresarioi eta ekonomiari, langilegoari ere asko eragiten dion kontua da ERTEena, ez? Oraindik ere eztabaidan dena, ekainako 30ean bukatzen da ERTE horien inguruan luzapenik ez bada behintzat, epemuga ekainaren 30ean jarrita dago, negoziaketetan daude, baina noizko egongo da akordio bat, eta zein izango da akordioa zuen ustez? Esaten da gertu dagoela akordioa, baina... Bai, nik uste dut, badirudi behintzat ministrak esaten duen moduan, gertu dala, ez da, akordioa. Nik uste dakit hain hurbil dagoen, baina behintzat hitz egiten ari dira elkarrizketa sozial horretan, eta hasteko hori da importantena, ez da, batzutan falta eduki dugu elkarrizketa hori batez ere Madrilen, ez hemen, baina bai Madrilen, eta, orain hitz egiten ari dira, eztabaitzen ari dira, eta nik uste dut posible den akordo hori, bai. ERTEak oso importanteak izan dira gure enpresak eta enplegua mantentzeko, bai. Izan da tresna aproposa, enplegua mantentzeko hor giro berezi batean, eta batez ere ze motako laguntzak jaso ditugu enpresak enplegu hori mantentzeko, bai. Eta horrexegatik, badirudi hor ezinbesteko ERTEak amaitzen ari dira ja orain, eta posible da hori luzatzea, bai. Nik uste dut oso tresna importantea da guretzako momentu honetan, behintzat normaltasun hori eta kontsumo hori berriro berreskuratzeko. Zeskateko zenukete, urte amaierara arte, iraute arte? Bai, patronalak eskatzen du hori, abenduak arte hori mantentzea. Eta ze aukera dago hori horrela lortzeko, zure ustez? Guk onartzen dugu, ze hori kosti importantea da gizarte segurantzarako, bai, eta alde horretatik aitortu behar dugu, ze alegina oso handia da estaturako, bai. Baina enplegua mantendu nahi badugu kasu honetan, tresna importantena da. Momentu honetan importante. Eztabaida gaia da, gizarte segurantzaren exentzioetan, kuota horien exentzioetan, ze portzentaia, hor dago koska nagusia. Bai, ministratik badirudi, irailak arte bakarrik jarri nahi du, eta gero importantea da, zen motako portzentaia lortzen da, edo jartzen da mai gainean, gizarte segurantzako kuota ez ordaintzeko, bai? Noski, patronala eskatzen du gero eta handiagoa, eta ministrariak esaten du gero eta txikiagoa, bai. Orduan hor dago hor kopurua, eta lortzen badira akordio hori, noski importante izango da, bai. Hona etorrita Euskal Autonomia Erkidegora etorrita, ezinbesteko izan diren aldi baterako lan erregulazio ERTE horien inguruan akordio egon da, osatzeko behintzat, ez? Soldatari txikina dutenei osagarri bat emateko. Esan duzu, Madrilen elkarrizketa badagoela, edo hasi dela egoten, hemen ere badagoela, baina elkarrizketa hori neurri batean baldintzatua dago, esaterako gehiengo sindikala ez dagoelako maila horretan, ez? Eta kritikoa gertu da enpresariekin. Ez dutelako enpresariek behar beste jarriko osagarritasun horretan. Zer ditzea auka CBK-ek? Bitu, hau hasi zen orain dela hilabete bat edo, mai gainean gu jarri genuen eskaerak hauek, ezta? Dokumentu bat jarri genuen Eusko Jaurlaritzaren mai gainean, eskatzen bi gauzak. Hasieran, hau, langileei diru kopuru bat emon 170 horretatik gorantz zeozer gehiago eukitzeko, eta beste aldetik, jarri genuen mai gainean, ze importantea zela enpresarako bai laguntza bat emotea gizarte segurantzako kuota hori txikiagoa izateko, bai. Eta biak importanteak dira baita kontsumoa mantentzeko eta baita enplegua mantentzeko, bai. Eta, gero, komisiones da UGT bai, esan zuten berdina gutxi gora bera, baina bakarrik ikusten langileko arloa eta ez enpresako eskaera, eta elake bai, berdin esan zuen, bai. Azkenean, lehendakariak hartu zuen bakarrik lehenengo eskaera, zezen hori, langileko laguntza, langileen laguntza, eta faltatu zen bestea, hori, elkarrizketa maira joan zen, eta bakarrik onartu zen lehenengoa, eta guk esan genuen, hori importantea da, ze guk pentsatzen badugu, ze gero eta diru sarrera sartzen bada familiaren arloan, kontsumoa mantzentzen da, eta hori importantea da baita guretzako, baita enpresatarako eta merkataritzako. Baina importantea da, bai, laguntza bat emon enplegu hori mantentzeko, eta erten dauden enpresak hori irtetean,
ez bihurtzea ERTE ere batera, bai. Hori da, orain mehatxu nagusia, nola bitere, 100.000 lagun daude Osoko Espainiako maiatzaren bukaerako datuek zioten, 200.000 lagun sartu zirela Euskal Autonomia Erkidegoan ERTEan, 100.000 lagunek altxa zutela edo, enpresek langileri altxa zietela, baina beste 100.000 lagun daudela, oraindik ere ERTEan, orain pentsaletik agian gutxiago direla, baina mehatxu nagusia da ERTE horiek ere aldi baterako erregulazio espediente bihurtuko dira. Nik uste oso importantea da ikustea eta aztertzea ze motako datuak lortzen dira enpleguari buruz ekainean, uztailean eta abuztuan. Zeren eta hori ikusiko dugu ze motako erabakiak hartzen dute enpresak bihurtzeko ERTEtik erera edo ERTEtik lanera. Ze hori izango da Eta zuen aurrikuspena zein da? Zenbat lanpostu galditez, pentsatzeko da horiek guztiak errekuperatuko direla ere, ez? Behitu, behiko dugu martxoa eta apilaren datuak oso txarrak izan dira, 10.000 enpleguak galdu egin dira. Badirudi hor maiatzan hobeagoa aztiren, 3.000 besterik ez da gutxi, baina ez hainbeste enplegua suntzitu egin zen. Eta orain espero dugu ekainean, ze badirudi datuak izango dira txarrak, ze enplegua suntzitzen da, baina txikiagoa. Hori lortzen bada, ikusten dugu nola ERTEak 50% gutxi gora bera mantentzen dira, baina besteak irten egin dira, eta irten egin dira lan egitera gehienez. Horrexegatik datuak orain arte ez dira aintzarrak eta badirudi behintzat enpleguaren arloan poliki-poliki lortzen ari gara, behintzat enplegua ez zuntzitea. Ez da inbertsioetarako garaio ona den, enpresek asko biratzen dute inbertsioari, eta badauko adibide oson bat, gestanpena, 17 milioi euro inbertituko dituelako ikerketa zentro batean, autoelektrikoaren bueltako ikerketa zentro batean, erdiak Jaurlaritza jarriko ditu, 8 milioi euro inguru, Europako inbertsio bankutik ere maileguak ditu, proiektu hori indartzeko. Hortaz, publiko-pribatuaren eremu honetan, enpresari ze eskatu behar zaio emateko zentzu honetan, Jaurlaritza 8 milioi euro jartzen baldin baditu, enpresak zer eman beharko lioke trukean gizarteari? Batzutan ez da bakarrik dirua emon, laguntza bezala. Batzutan da beti proiektuaren atzean egon, tramiteak azkar egitea, da batzutan bezeroak edo langileak edo nortzuk diren interesatuak horrera bultzatzeko. Nik uste dut Eusko Jaurlaritzako edo administrazioko lana ez da bakarrik dirua motea. Baina behitu ze aste honetan eduki dugu edo 15 aldi honetan eduki dugu 3 esenplu dotoreak erakusteko ze importantea den enpresa handiak. Batzutan beti esaten dugu, eta guk hitz egiten dugu pymeak ze importante diren, merkataritza, baina kasu honetan eduki dugu proiektu handi bat Petronorrean, eduki dugu beste proiektu politikoa hor gestanpen, eta eduki dugu ekitaldi bat Iberdrolako dorrean, nola Iberdrola sinatu egin du 5 kontratuak bere hornitzaileekin. 80 milioi euro, oso kopuru importantea da, Eta ez dugu jartzen, ez dugu zaindu batzutan, nahikoan nire ustez, ze kapazitatea daukate enpresak hauek inbertzioak mantentzeko, nahiz eta egoera ahula honetan egotea, Eta nik uste dut importantea da esatea, ze batzutan lan baldintzak dira honenak hor enpresa horretan, lan egutegia, lan ordua oso onak dira orokorrean, eta ez daukagu hainbeste enpresa handiak hemen Euskal Herrian, ez zaintzeko beraiek eskatzen duen moduan, Ze sektoreri begiratu beharreko genioke? Errekuberaziora begira, automozioaz ari gara, gestanpen kasua, baina... Guretzako oso importantea da automobilitza, hor dauden komponenteak batez ere, ekoizteko komponenteak, eta segurazki eta aeronautika horiek dira bi sektorik importanteak, baina momentu honetan egoera larrian daude, Zeren eta momentuz, administrazioetatik botatzen diren mezuak ez diren oso garbiak kontsumitzailea lasai ordaintzeko automobil bat, eta nik uste dut hori egiten ari da gero eta salmentak gutxiago behintzat edo gorantz ez joatea. Horregatik, arloko horretan oso importante dira mezu garbiak, eta nahiz eta automobil elektrikoak importantea izan, hau etorriko da poliki-poliki, eta fabrikak moldatu behar dute bere ekoizpen prozesua hori lortzeko.
Eta nik uste dut merkataritza eta turismoaren arloan dauden enpresa gero eta hobeto joango dira. Segurazki bustu arte ikusiko dugu poliki-poliki gorantz joan, ez berrizkuratzeko otsailako segurazki fakturazioa, baina poli-poli gorantz joango da. Gu egiten dugu astero inkesta bat gure enpresaren arloan, eta hor ikusten dugu nola enpresa pentsatzen dute 6 hilabetetan edo 6 hilabetetik 12 hilabetera segurazki normaltasuna lortuko dugun poliki-poliki, bai? Hori gertatzen bada epea ez da izango oso luzea, hain kolpea jaso ondoren, bai? Mezu argiak esan duzu, mezu argi bat badago, naiz eta ez den oso ona. Foru ogasunen diru bilketa, uneko 20-25 artean, foru ogasunen diru bilketa, azien dena, jaitsiko dela uneko 20-25 bueltan, ez? Orduan, diru sarrera txikiagoak, ez esan nahi du, zerga handiagoak egongo dira hemendik aurrera konpensatzeko, nonbaitetik konpentsatu beharko da? Bueno, kasu honetan dekogu bi ikuspegi desberdinak, zer gertatzen da Espainian eta zer gertatzen da Euskadin, bai? Eta egoera guztiz desberdina da. Nik eskatzen zait ze motako zorra sortzen ari da hor Espainian, ze da euneko 120 barne produktu gordinarena, ezta? Eta hori oso larria da, ze gastua tope bat dauka, eta hor dago Bruselas betik ikusten zer egiten ari garen Espainian, bai? Eta gero gertatzen da, zer gertatzen da hemen Euskadin, ze gure kontuak superabitekin egon dira bi urte jarraian, eta hori berti da berri ona, aztorra gehiago eskatzeko eta lortzeko ebe bai, ezta? Eta, ikusiko dugu jakiteko batez ere, eztabaida horretan zer egingo dugun erreforma fiskalekin, bai? Eta zerga erreforma, ia... Zuek espero duzu dagoeneko etorriko dela erreforma fiskal bat? Aldundiek hori diote? Etorriko dela, nik uste du baietz. Baina beraiek esan behar dute eta beraiek egin behar dute kontuak, eta batez ere ez da momentua ontze bertan jakiteko zenbat gastatu dugun, nondik atera izango dugun diru hori. Importantea da zein izango den diru sarrera, hori ikusiko dugu uztailan lehenengo datuak, eta batez ere urrian etortzen dira datu importanteenak, seguruenak. Gero jakin behar dugu zenbat gastatu garen krisi honetan, eta gero zenbat zorra hartu behar dugu hori ordaintzeko, bai. Bizkaiko enpresariak prest daude, zerga gehiago ordaintzeko zentzu honetan? Tokatzen bada, zaila izango da guretzako ezetz esatea, bai. Esan nahi dut, normalean krisi hauek ordaindu behar dira derrigorrez eta denen artean, bai, batez ere goiko klaseak esaten duenak eta enpresak ere bai, baina segurazki ez dute sartzen eskua ertaineko klaseak diru sarrera ez da gorantz joango, bai, ze hor dago jende guztia, uneko porcentaia handiana, eta horregatik hori izango da. Eta hori eskatzen bada eta zergatiak garbi ikusten badugu, zeren eta ez da heltzen gu daukaguna gastuak ordaintzeko, enpresariek eta enpresak ebe bai bere parte jarri behar dute eta... Esan zu, Espainian gastu publiko gehiago ez, nahikoa delako, barne produktu gordinaren 120 bueltan egon litekelako, krisia amaitzerako, baina hemen eskatuko zenukete gastu publikoa handitzea, adegi uste dut esan zuela garaia dela orain momentu hau dela gastu publikoa handitzea. Derrigorrez egin behar da, gero eta behar gehiago daukagu eta babes soziala guretzako importantea da hori mantentzea, berdintasuna lortzeko eta bizi kalitatea on bat mantentzeko, bai? Eta denok, enpresak diok bai, gura dugu hori mantentzea, bai? Horretarako, segurazki gastuak gorantz joango da, enpresak eta pertsonak laguntzak behar dugu kolpe hau jasotzeko eta enpresak ez izteko, zeren eta enpresak izten badira ez dago enplegurik, bai? Eta enplegua sor daiteke, eta segurazki laster hasiko gara berriro sortzen. Baina enpresa bat sortzea oso zaila da. Horregatik mantendu behar dugu enpresak daukagun enpresa barkatu, eta hortik aurrera laguntzak behar dugu. Hori izan nahi du gastua gorantz joango da ziur, bai? Importantea da, hori, kontu garbiak eukitzea, eta nik uste dut Euskadin daukagu kontu honak, bai?
ateratzeko dirua barrutik eta kanpotik. Eta hori gero plan bat egin behar dugu nola ordaintzen, eta zenbat egunetan, eta zenbat urtetan barkatu, eta hortik aurrera, ikusiko dugu ze gertatuko den hori zerga erreforma horrekin. Bukatzen jateko, pare bat kontu gehiago ere aipatu nahi nizan, bat fokuen kontua da. Birsortzeak, pandemia honetan, foku desberdina daude, gura ere badira batzuk, Espainiar estatuan ere bai. Alarma egoera berriz ere beste nonbait ezarriko balitz, mugikortasuna mugatuko balitz, enpresak itxi beharko balira, ze gertatuko litzateke? Hori guztia, horrek guztia dauka CBK enpresarien elkarte batek, ze egoeretan geundeken berriz ere enpresak itxiko balira, berriz ere konfinamendu bate etorreko balitz? Nik uste dut larria izango dela, hori ziur, beste kolpe handia jasoko dugu, baina segurazki ez da izango berdina, eta esperientzia daukagu hori mantentzeko, eta ikusten ari gara nola gertatzen badira agarrildi batzuk, laster jartzen dira tresnak hori kokatzeko eta kontrolatzeko, bai. Horregatik, denek uste dut denok dekogu beldurra jakiteko hori zer gertatuko den. Baina segurazki, inoiz ez da izango berdinen nire ustez, bai. Horregatik, guk planak egin behar dugu gero eta hobeto joateko, eta ezin dugu pentsatu zer gertatuko den okerrantz, esain nahi duze egoera larri horretan, kasu honetan ez dago gure planetan, ez dago gure betiko lana, esan nahi dut segurazki, etortzen bada, dekogu tresnak eta baliabideak hori kontrolatzeko. Eta honi lotuta, pandemia garaian telelana gailendu da, esaten da, 170 bat langileena telelanez etxean egon izan dela lanean, orain normaltasun honetara itzulean 130 bati, aktibidaren 130 bati, zenbait sektoretan bintzat, heldu dakiokela telelanean, asko hitz egiten da gastuak ere konpartitu behar dituztela enpresariek langileekin etxean lan egiten baldin badute. Ze iritzia daukazue horren inguruan, lege asmo bat ere badakarrelako Espainiako gobernuan, ministro kontseiluan laster onartuko da lege asmo hori eta gortetara iritsiko da. Zu ez eskatuko zenukete? Normalean gastuak beti ordaintzen dute, batez orokorrean enpresa, ze ordenagailu bat jartzeko batzutan, baina hori egia izan da, segurazki hemendik aurrera geratuko da, ez portzentai hon hauetan, zeren nik uste dut orain arte jende asko lan egiten ari da etxean eta voltatuko da enpresetara, eta gainera nik uste dut importantea dela, zeren eta horre enpresan sortzen da giro bat, ze enpresan ez dekozula martxan jartzeko proiektuak. Horrexegatik, segurazki geratuko da portzentai bat hor teletrabajoa egiten, baina ez da izango orain ikusten duguna. Eta hortik aurrera geratzen dena, segurazki, aztertu behar dugu hitzarmen kolektiboetan nola antolatzen eta nork ordaintzen du bat edo bestea, ze motako orduak eta gauza guztiak. Eroso daude enpresariak telelanarekin, orokorrean? Batzutan bai eta batzutan ez. Nik uste dut jendea lan egiten ari da gehiago, kasu orokorrean, baina beste kasutan, enpresa hundietan, batzuk ez dakite nor dauden guztiak eta ze motako lana, ze jende guztia ez dauka proiektu bat martxan jartzeko. Batzutan lana ez da egin hau eta egin ondoren emaidazu eta nik kontrolatuko dut, ezta? Esan nahi dut ze lan utza handitzen da, hori orokorrean holan gertatzen da, bai? Baina beste batzutan lan egiten da gehiegi, bai? Eta ez daudela orduak, eta orain ikusi dugu ze aleginak egin dute batez ere funtzionarioak ebe bai lan asko ateratzeko eta guri laguntzak emoteko, bai? Hori esan nahi dugu, ze mugikorra hor dago beti irekita eta ordenagailua ebe bai, hori kontrolatu behar da, noski baiet. Eta etxe batean kontziliazio arazoekin ez da oso erraza izaten ari aurrak edatzeko edo menpekoren bateetan. Ikusten muga jarri behar dira, bai, hori bai. Baina García Nuño, estimatua dago beste behin ere, CBKko presidentea Euskal Telebistara etorri izana eta azalpen hauek guztiak eman izan. Nahi duzun arde, beste da.